Euskal Herriak bakea behar du. Euskal Herriak bakea nahi du. Euskal gizartearen gehiengo zabal batek biolentziaz iragan aldian hitz egin nahi dugu. Baina gaur gaurkoz hori ez da posible. Frantziar eta espainiar estatuek mendekuari, soilik mendekuari eta mina eragin nahiari erantzunez, ehunka euskal herritar gatibu mantentzen ditu euren oinarrizko giza eskubideak ere errespetatu gabe. Orain dela bost urte baino dispersio areagokoa daukate euskal presoek. 12 pertsonak larri gaixorik egon arren jarraitzen dute preso egoten. 70 urtetik gorako presoak ere oraindik orain han daude. Bi herenak beteta izan arren gatibu, isolamendu kasuak ere mantentzen dira. Horregatik, oraindik orain, Euskal Herriak ezin du esan tamalez bakean bizi denik. Baina Euskal Herria Bilduk oso argi dauka. Bakea nahi dugu, bakea behar dugu, eta gaur bezala ehunka militantek eta autetxik baraualdi bat eginez egiten ari garen bezala, uste dugu horixe dela bidea, herritarron konpromisoa, herritarron ekinbidea, eskuz esku, pausoz pauso, herri honentzako merezi duen benetako bake, demokrazia eta askatasunerako bidea lortzea. Beraz, gonbidatzen zaituztegu bide horretan jarraitzera, bakerako euskal bidea denon artean egingo dugu eta denon artean lortuko dugu. Aurrera, ta mila esker!